Anai Urde elkarteak antolatutako bizi bigarren eskoko eta trokoko merkatoko berria eman nahi dugu. Eta duela ia 2 urte saiatzen ari gea antolatzeko hemen azoka bat hilabetero ospatzen duena. Eta Gipuzkoako hainbeste herritan ospatzen duen azokaen erabiltzaileak bezala talde bat sortu dugu eta saiatu gea 2 urte honetan azokako proiektua udalari aurkezten, gero sinadurak ere jaso ditugu apoiatzeko nolabait eta udalak aztertu ondoren erabakezun guri baimene ematea eta aste honetan, larunbata honetan hasiko dugu gure azoka. Eta azoka hau izango da hilabeten 3. larunbatan atxaldeko 4:00 7:30 arte Berdusa plazan, Tolosan. Azoka honen filosofia eta gaur egun gizartean eta munduan bizi garen filosofia, bizi moduko filosofia aldatu da eta ingurumenako gaiekin kezka asko daudela eta gehitzen diela eta azoka honekin nolabait aportatu nahi dugu filosofia honetara, riziklatzeko filosofietara. Eta biziklatzeko modu bat izango da, eta truekeen bidez ere bai nahi dugu dirurik gabe filosofia sustatu, funtzionamendua gizartean hori sustatu eta jendea animatu parte hartzea. Ere bai artesaneko lanak egiten dutenak eta bizikleteko materialekin lanak egiten duten pertsonei pixkat protagonismo ere eman nahi dugu azoko honetan, behain postuak ere egongo dira.